Geur, nire ustez, ez da gailurra lortzeko egunik hoberena. Ez dio susmonik hartzen. Egun hauetarako iragarri duten eguraldia ez da proposena. Baina Gerfilek, Setrikek, Nizarrek eta Tamarak gorantz egin dute gailurrera altzeko asmoarekin. Azkenean, ere susmotzarrak alde batera utzi doaz, eta taldekideak laguntzeko prest, haien atzetik irtenaz. Paretasu amaitzerakoan, Tamararekin egin dut topo. Setrik, Gerfil eta Nizar aurreratu egin dira, baina bera blokeatuta dago. Ez da den da montatzeko gai ere. Hemen aurkitu dut. Ez aurrea, ez atzera, ezinean. Tamara rapelatzeko gai ere ez da. Hemen nago, eta nire erantzunkizuna Tamara gaz gelitzea da. Ezin da egoera honetan hemen bakarrik gelitu. Biok batera beste bide bati ekitea erabaki dugu. Gazenbrun batean hegoaldeko tontorrerantz abiatuko gara. Atzo, kanpamendu nagusitik ertzeraino igo nintzen, eta gaur, Tamara eta biok, Ego Gazenbruneko gailurra egin dugu. Zein ederra. Baina, laino arriskutsu bat zartzen hasi da. Temperatura asko jaitsi da, eta isego gogorra dabil. Hemendik ikusten da Nizar, Gerfil eta Setrik, Gazenbrun batean gailurretik hurbil dagozela. 300 metro geldituko zaizkie. Puf, nire behatzak. Tamara ere larri dau. Ezin gara beste atzetik joan. Egoera kritikoa bihurtu da. Berantz joateko bidea hartzera behartuta gaude. Mierda! Osta, jeistea lortu dugu, zaurituta gagoz, baina bizirik. Beste lagunekaz, komunikaziorik be, azteko gu. Inongo berririk ez. Militarren medikuek behatzi izoztuetan sendagaiak jarri dizkiate, baina nik ezin ditut laguna burutik kendu. Bihar harremanetan jarriko diren itxaropenen ez nago. Gerfit, volvés a mover. Never reply,
Bi egun daroaguz Nizar, Gerfield eta Cedricen berririk gabe. Kanpaleku nagusian ardura handia dago. Egun hauetako guraldia oso gogorra izan da, eta haien berririk ez izateak larritasun areagotzen dau. What we can do, we can try to organizing a team who will go up, but believe me, would be not easy because weather is very bad. On 7,000 meters there is strong wind and no visibility. Oraindik etzipenerako tarterik ez, erreskatelanei ekin behar diegu. One is now. Initially in the morning, they gave me a message. Ez dugu sorte honik izan, ez dugu haien arrastorik ikusi, eta ez dira gurekin harremanetan jarri. Pasetan den ordu bakotzean, bizirik topatzea zailagoa da. Thank you very much. Tamarak asko eskertu dozte beren ondoan geratu izana. Egun hauetan, erreskate kontu guzti hauekin, buruari buelta asko mandotzadaz. Eta pentsatzen hasinaz. Agian Tamarak bera salbatu nahuela ni. Igotzean, bera topatu izan ez banu, behar bada, desagertutakoen zerrendan nire izena ere agertuko litzateke. Inork ez du itxez esan nahi. Lagunaren azken itxaropen izpia zapustzeko bildurrez. Baina nabaria da, jakina. Less than half hours. Best can to Gerfield. Please try to give us your position, please. Our people is very worried about you. Try to contact, okay? We'll try to organize a party to help you. Espedizioko lagun gehienak badoaz. Nekea nabarmena da. Egun asko izan dira. Eta ezin dute gehiago jasan. Askok, izozketak az dagoz. Eta horrek jitxiera aurreratu dau.
Ni hemen geldituko naz egun batzuetan. Ezin dugu jada desagertutako lagunak berreskuratzeko ezer egin. Baina hemen egon nahi dut. Egunak luz egiten dira. Buruari buelta asko ematen dizkiot. Beti irudikatu izan ditut nolakoak izango ziren egoera txarrak. Baina honelako egoera batean egon arte, ezara konturatuten zer den benetan. Galeraren mina ezin da kontrolatu. Amorruz betetzen nau ezer egin ezin izanak. Hemen ez dago nori erruri bota. Mendia horrelakoa da. Baina bizitzak norabide desberdinak ditu. Eta guztietatik ikasi beharra dago. Erabaki honetatik eta baita arraskutsuegi izan direnetatik ere. Beti ikasten dugu. Beti. These are Hussein, these are Satpara. Satpara is the village, and I prefer to put I choose for the village name, not for the family name. Okay. Mr. Gerfried Gossel from Austria, Mr. Cedric Hallen from Switzerland, lost on G1. I prefer to put also winter on 2012 because we don't, we know that I lost in G2, in G1, sorry for sure, but we don't know exactly the day that we miss our friend, our three friends. I put maybe near my camp, just now at 5 o'clock in the afternoon, we make a small ceremony. Okay. All of the members and also you from army friends. We make a small ceremony for 3 friends of us, Okay. maybe half Catholic, half Muslim, Okay. and we pray for them and for families. Yes. Okay. What? The traverse? No, only Only the 40 minutes for traverse. That's My camp were inside this now, crevasse. Mendiak tragedia asko dakar, baina baita zoriontasun handia ere. Mendizaleok arriskuak onartzen doguz, gure erabakia da, baina merezi dozku. Mendiak kendu baino askoz ere gehiago ematen bai dozku. Bizitzak mendie bezala bide desberdinetekoz, baina niretzat norabide bakarra da, segi aurrera.